Opor garaietan, seme-alabei euskararekin harreman handia eta aberasgarria eskaintzeko gonbidapen bat egin nahi dizuegu. Kontutan izan, bai aste santutan, bai udako oporretan eta eskolarik ez dutela, eta testuinguru askotan eskola orduzkanpo jarduera antolaturik ere ez, eta are gehiago, herri batzuetan eta euskaren erabilera handia da, baina beste hainbat testuingurutan ez dute aukera gehiegirik ere eskolazkanpo euskara erabiltzeko. Eta horregatik gonbidatu nahi zaituztegu, seme-alabei harreman handia eskaintzea euskararekin. Ziur zuetako asko horrela egiten duzuela, baina opor kutxa aurkeztu nahi dizuegu, horretan lagungarria izan daitekeen tresna moduan. Zer da proposatzen dizueguna? Kutxa bat, zapata kutxa bat edo hartzea, eta seme-alabekin batera, pixkat apaintzea, opari paperarekin, edo beraiek egindako marrazkiekin edo, zapata kutxa hori apaindu, eta gero zapata kutxaren barruan bi espazio bereizi, xafla batekin edo, bi espazio bereizi. Horrela, espazio horietako batean, prestatuko ditugu txartel batzuk oporretan egin ditzakegun gauzekin, eta pixkat euskairaz eta egin ditzakegun gauzekin, eta espazio horietako batean sartuko ditugu txartel horiek. Eta gero oporretan zehar, gauza horiek egiten ditugun neurrian, hongo gera txartelak espazio batetik bestera pasatzen. Orduan, zer jarriko dugu txarteletan, edo zer proposatzen dizuegu jartzea txarteletan? Gure proposamena da, 3 eremu edo 3 arlo zaintzea. Bat izan daiteke etxean euskararen lekua zaintzea, beste bat izan daiteke seme-alabei euskara aberatsa eskaintzea, eta 3. bada, eskolaz kanpo, kalean, euskarazko guneak edo euskara erabiltzeko guneak eskaintzea. Adibidez, etxean euskararen lekua zaintzea gure ustez oso garrantzitsua da, seme-alabekin euskaraz egitea ondo dago, euskaraz baldin badakigu eta euskaraz egitea oso ondo dago, baina komeni zaigu euskaren lekua zaintza, eta horri begira, hainbat gauza egin ditzakegu kontutan eduki, ez garela soilik hitz egiten ari, seme-alabei euskarazko produktuak eskaintzarekin edo euskarazko telebista jartzarekin. Bezik, komeni zaigula etxean euskarak duen lekua zaintzea. Orduan, irratia euskaraz jartzea, musika euskaraz jartzea, guk ere telebista euskaraz ikustea edo prentsa euskaraz irakurtzea. Hau da, nolabait transmititu behar dieguna da, euskarak guretzako ere balio duela. Eta horretaz gaina beraiekin euskaraz gauza asko egin ditzakegula. Gure kasuan, opor kutxaren barruan, sartu dituguna dira, bat elkarrekin ipuin bat entzutea, jarriko dugu, porretan zehar ipuin bat entzungo dugu elkarrekin, sarean edo bilatuko dugu ipuin bat, eta ipuina entzun ondoren marrazkitxo bat egingo dugu ipuin horri buruz, eta hitz egingo dugu, gustatu zaigun, zer ez, eta horri buruz aritu garenean, txartel hori espazio batetik bestera pasako dugu. Edo adibidez, beste bat izan daiteke, abesti bat aukeratza, gustatzen zaigun abesti bat aukeratzea, eta elkarrekin kantatzea. Baina elkarrekin kantatzerakoan, behin bakarrik kantatu beharrean, behin baino gehiagotan kantatuko dugu, eta igual jolastuz, orain kantatuko dugu ozen, garrasika, farrez, igual basu, edo oso azkar, edo oso mantxo, modu diferentetara kantatuko dugu, abestiarekin ondo pasatzeko, buruz ikasteko, eta beste oroitzapen polit bat izateko. Eta hori egiten dugunean, txartel hartuko dugu, eta espazio batetik bestera pasako dugu. Beste hainbat gauza ere egin ditzakegu etxean, hori telebistan euskaren presentzia zaintzea, elkarrekin gauzak ikustea, hainbat gauza egin ditzakegu, baina buruan izan, gai garrantzitsua dela, eta badela euskara eskaintzeko bide apropos bat. Beste bat izan daiteke etxetik kanpo euskara erabiltzeko aukerak ematea. Hau da, uda garaian, oporretan eskolarik ez dute, herri batzuetan eta izango duzuela udalekuetara, kanpaldietara, udaleku iriketara bidaltzeko aukera, kasu horietan baliatu, zalantzari gabe, eta ikasturtean zehar ere kirola, antzerkia, musika euskaraz egiteko aukera bali mauzue, baliatu aukera horiek, baina, gu ere saiatu gaitezke etxetik kanpo, euskara eskaintzen pixka behintzat. Gure kasuan, bi proposamen, ikusteko horrelako gauzak nolakoak izan daitezken, eta jolasak dira azken batean. Adibidez, gure kutxan sartu dugu txartel bat, eta jarri duguna da, kaletik joango garela, begiak itxita, eta batek besteari jarrebideak ematen. Orduan, bi balimagoaz, seme-alaba eta ni balimagoaz kaletik, biotako batek begiak itxi behar ditu, eta besteak jarrebideak eman behar ditu. Aurrera, atzera, geldik, salto, kontuz, eta jolastu ingo dugu, pixka kaletik guazela, euskeraz jolasten joan gaitezke. Eta oso gauza sinplea da, baina oso polita dira olako gauzak egitea. Horren oso antzekoa izan daiteke,
ikusi jolastea. Hoi, seguru jolasten duzuela horlakoetara, baina zeta bira, gaur, kaletik goazenean, behintzat tarte batean ikusi-makusira jolastuko du. Ikusi-makusi, zer ikusi, eta jolas horren bidez, euskerarekin jolasten ari gara, gauza hilekoa izenak jartzen, ondo pasatzeko beste modua da. Baina, etxetik kanpo euskera eskaintzeko aukera gehiago izan daitezke, adibidez, erosketak egin behar baditugu, erosketen zerrenda etxean egitea, eta erosketak egitera joaten garenean, semea edo alaba izatea eskatzen duena, eta euskeraz eskatzen duena, eta harreman hori euskeraz izan dadin bermatu. Horrelako hainbat gauza gehiago ere, egin daitezke, eta beraiekin batera aukeratu ditzakezue. Eta hirugarren eremua edo izango litzake, euskera aberatsa eskaintzen saiatzea. Hau da, pixkat etxetikan, guk alik eta euskera aberatsena eskaintzea, hizkuntza ohiturei begira oinarrizkoa da. Hau da, nik euskera aberatsa balima daukat, errazagoa izango da gero, hizkuntza ohiturei dagokionez ere euskerazko harremanak finkatzea, eta orduan saiatu euskara aberatxori eskaintzen. Zuetako gehienok alegintzen zaretela, baina buruan izan garrantzitsua dela. Adibidez guk hemen sartu dituguna da, bat aukeratu duguna, adibidez izan da, elkarrizketa bat egitea. Orduan egingo duguna da, kazetari papera hartu, eta batak besteari elkarrizketa bat egin eta bideoz grabatu. Eta ez dakit, izan daiteke atzo egin genuen zerbait oso gustokoa, eta orduan batek besteari elkarrizketa egiten dio, ea zerra izan zen, nola izan zen, ea ondo pasa genuen, ea ez dakit zer, eta orduan elkarrizketa bat egin, eta batek besteari kontatu eta hori bideoz grabatu. Eta orduan txartel hori gordeko genuke kutxan. Edo adibidez, bertso bat egitea. Etxan bertso bat egin dezakegu, eta gero horrekin abestu, jolastu, berdin, izan daiteke egin dugun zerbaiti buruz, gertatu zaigun anekdota bati buruz, bertso bat egin, buruz ikasi, eta txartel hori kutxan sartu. Orduan, horrelako gauzekin, lortzen duguna da, opor garaietan ere, eta ondo pasatzen dugun bitartean, seme-alabei euskararekin harreman indartsu bat eskaintzea. Eremu batzuetan, testuinguru batzuetan, nahiko bermaguta daukazue, bestela ere, testuinguruak berak euskara asko eskaintzen dielako, beste batzuetan, mimatu behar dugula eta asko zaindu beharreko gauza direla. Edozein kasutan, nik uste, euskararen seme-alaben hizkuntza ohiturak eta euskararekin duten harremana axola gazaigu, edozein eremutan, edozein kasutan zaindu beharko genukela. Eta ez da bat ere zaila, hau da beraiekin opor garaien hasieran jarri, ideia proposatu, kutxa prestatu, kutxan ze sartuko dugun beraiekin batera erabaki, zerrenda bategin erabaki, txarteltxo horiek prestatu, txartelak sartuko ditugu kutxaren eremuetako espazioetako batean, eta gero oporretan zehar, aukeratzen joango gara, egun horietan zer egingo dugun, eta aukeratzen dugun hori egiten dugun neurrean, bestera pasa. Oporren ondoren, 15 egun bali madira, aste bete edo 3 aste, dauzkagu hainbat esperientzia, hainbat bizipen, elkarrekin izan ditugunak, gure arteko harremanean, interakzio horretan, elkarrekintza horretan, bizitu ditugunak eta positiboak izan direnak, eta gero tartean behin, kutxa ireki dezakegu. Handikan hilabete batera, hurrengo oporren hasieran, ireki, ikusi zer egin genuen, zer gogoratzen genuen. Orduan, bizipenen kutxa bat da, eguneroko modukoa da, eta oso gauza polita izan daiteke seme-alabekin egitera. Opor kutxarekin, jolastera animatzen zaituztegu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.